Kaixo, gaur bidaia luze bat egingo du Eibar, Mendaro Eibar, baina 5 egunetan. Eta hausnarketa txiki bat egin hasi nahiko neuke. Isiltasunek gehiago esaten dute sarri, berbek baino. Ezta? Isiltasun batzuk oso deigarriak egiten dira. Ia ba, gogoratu nun utzi genuen kontakizuna. Otsailaren 3 zen, zapatua, larunbata, eta mendian korrika egitean bikoitza ikusi nuen. Hurrengo 2 goizetan, bikoitza ikusten jarraitzen nuen. Garai hartan, kodezinta zen egiten nuen biharra. Etxetik pare bat kilometrora. Eta beste askotan bezala, oinez joan nintzen lanera, astelenean. Lanera iristian, altunan komentatu nuen, larunbatian gertatutakoa. Eta Gariara Olasak esan zidan, ja, iktuz bat eman dizun! Akojonatu egin nintzen. Eta 2 aldiz pentsatu gabe, gurasoei deitu nien. Ia Mendaroko ospitalera eramaten ninduten. Kotxean egindako bidaian ere isiltasuna. Mendaroko larrialdeen inguru hori nahiko ezaguna neukan. Umeak izan da normala. Oraindik gogoan daukat, Maialenen apendizitisarekin pasatako sustua eta beldurra. Larrialdietan izena eman, itxaron gelan zain egon, eta eskaner bat eginaz hasi zian. A ber, eskaner bat? Ia, ni begietan daukat zerbait. Ez buruan. Eskanerrean erra garbi zegoen. Claro, ez espero zuten ba. Gordatzen naiz, gurpildun aulki batean erabili nindutela aurrera eta atzera. Eta nik esaten nien, ura etzela biharrezkoa. Ondo nengo da. Joango nintzela, oinez, 3 hilabete lehenago maratoi bat egina neukala. Begiak ere begiratu zizkidaten. Eta itxaron gelan zain geundela, pentsatzen nuen hor topatuko zutela, benetako arrazoia. Baina, begietan, ez zuten ez ezerra aurkitu, ingresatu egin behar nindun dutela. Proba gehiago egiteko. Ingresatu? A ber, benetan? Enuen piparrik ulertzen. Ingresatzia gehiagizkoa iruditzen zitzaidan. Bale, bikoitza ikusi nuela. Baina nik begietan neukan, zerbait. Ingresatzia, harridura, sustua, ezin ulertua, beldurra, eta isiltasuna. Isiltasuna nirea eta nire gurasoena. Zeni aurrera eta atzera ibili ninduten bitartean, haiek kanpoan zeuden zain. Eta joan nintzen, ospitalean ingresatzera, 211 gela, 2. hobea, lehiokua. Asteartean ekografia bat egin zidaten lepoan. Bapes, kale, horretzegoen ezabez. Ingresatutako gainerako pazientiak ikusten nituen, eta pentsatzen nuen, haiek danak batera baino hobeto nengoela. Arrokeriari gabe, Baina haiek gaixo ikusten nituen, eta ni sano. Begiak pixkat ondotuta, besterik ez? Jo, ia, a ber, 3 hilabete lehenago maratoi bat egina nuen. Gehiagizkoa iruditzen zitzaidan ura dana. Ni ondo nengoen. Begietan neukan nik zerbait. Bestik ez? Asteazkenian, Zumarragako ospitalera eraman ninduten. Erresonantzia magnetikoa egitera. Hotza egiten zuen. Eta errepide bazterrak elurrak zurituta zeuden. Ambulantziako txoferrarekin berriketan, lasai, joan nintzen. Ez nion besterako garrantziarik ematen. Ez nintzen jabetzen, medikuek ze topatu nahi zuten. 4 egun kirolik egin gabe, ja, gorputza esaten zebilkian, ze pasatzen dek hemen. Hasia di mugitzen.
Baina, erresonantzian geldi, egon bihar nintzen. Egin zidaten proba ura. Eta bulta, berrez, lendarora. Asteazken arratsaldean medikua sartu zen gelan. Aldamenekoarekin banatzen ninduen gortina itxi eta ohean eseri zitzaidan. Gaitz desmielinizatzaile bat daukazu. Zer da hori? Larria da. Ez dauka zertan. Guk lankide bat daukagu hori duena, anestesista bat, eta bizitza normala darama. Guardiak egiteari utzi dio, besterik ez, isiltasuna. Behiak trenari bezala begiratzen nion. Ez negien zer esan, zer galdetu, ez da zer pentsatu ere. Medikua joan zenean, nolaz nion piparrik ulertu zer neukan, mugikorrian bilatu nuen desmielinizatzaile. Zer demontrot esan. Ikusi nuen hainbat gaitz desmielinizatzaile zeudela. Arrazoi bat baino gehiago egon zitekeen. Baina ikusitakoen artean batek deitu zidan bereziki atentzioa. Esklerosi anizkoitzak. Agertzen zitzaidana diagonalki irakurri eta ziarka eskaneatzen nuen. Mielina, orbanak, erasoak, hurbildu aurkiak, desgaitasuna, sendaezina, degeneratiboa, kronikoa, baina hostia da hau. Zer da hau? WhatsApp ez idatzi nion, Mariari, medikuaren bisita kontatuz. Eta telefonoz berba egitea lortu genuenean, lehenengo gauza esan niona izan zen, ez da kutsakorra. Eta berak erantzun zidan, ez da genetikoki transmititzen. Bakoitzak beriari. Baina puntu positibo bakarrenetakoari begiratu nahian. Asteazken hartan bertan azaldu zen bisitan lagun neurologo bat. Esploratu egin ninduen. Erresonantzian azaldu ziren buruko orbanena eta desmielinizatzailearena azaldu ziren. Eta esan zidan, ziurrenik, esklerosi anizkoitza izango zela. Konfirmatu beharra zegoela. Baina itxura hori hartzen, ziola. Eta zer den azaldu zidan. Gordin, baina argi, ulertu eta barneratzen hasteko moduan. Lehen urteak zirela importantiak. Sortian eukala, azkar xamar harrapatu nindutelako, ondo egin nuela, ospitalera azkar joaten. Beste batzuk, denbora asko behar izaten dutela ospitalera joan, eta gaitza topatzeko. Azkar harrapatuta, pronostiko hobia. Hala ere, datu gehiago behar zituztela diagnostikoa konfirmatzeko. Eta probak egiten jarraituko zutela. Ikaragarri estimatzen diot, gauzak gordin, baina argi eta ulertzeko moduan azaldu izana. Gelatik irten zenean, isiltasuna berriz ere. Nire denbora bihar nuen barneratu eta onartzeko. Lagunak esandako proba berri horietako bat hurrengo egunean, ostegunean egin zieten. Puntzio lumbarra. Erditzerakoan emakumeei jartzen dieten epiduralaren sistadaren antzerakoa da. Baina likidua sartu beharrean atera egiten dute. Nire kasuan aztertzeko. Kirofanoen alboko areto handi batian egin zidaten puntzioa. Oian eseri, gorputzaren enborra aurrerantz tolestu, bizkarra luzatzeko,
eta agerian usteko, eta zast! Horratza igarri nuen, bizkarre zurrian barrena. Baina, oraindik eta gehiago igarri nuena, likido zefalorrakidioa xurgatzen, ateratzen, hasi zireneko hori izan zen. Barrutik ustutzen ari zitzaizkidala zirudien. Tentsioa ikaragarri jaitsi zitzaidan papatian, eta izerditan blai-blai nengoen. Ez mugitu, gutxi falta da eta amaitu zuten. Eta nire susto aurpegi eta guzti jatxin ninduten berriz, 211. logelara. Gelara jaitsi eta pixkanagan ere onera etortzen hasi nintzen. 24 orduan, alegeta gutxien mugitzeko, komunera joteko. Besterik ez, asko jota. Eneukan berbetarako gogorik. Ez dut gogoan horri izan zen, medikua ero erizaina. Baina handik gutxira, etorri ziren esatera, kortikoideak ematen hasiko zitzaizkidala. Bezperako erresonantzian topatu zituzten orbanetako batzuk aktibo zeuden. Eta komeni zen inflamazioa geratzea. Sua edo garrak itzaltzearen pareko. Eta hori kortikoideekin lortuko zutela. Oso ondo, zesango nion ba. Tantaz-tanta sartu zidaten botika. Bitxartian, mugikorrean ikusten dituen alaben argazkiak ostegun gizena zen eta oso arraroa zen egoera. Haiek aratostiak, inauteriak ospatzen, eta nian kortikoidetara entxufatuta. Ostegun hartan, apenas egin nuen lorik. Sendatzeko egiten dituzte ospitalak, baina ez lo egiteko. Ostiral goizean, medikuak esan zian, etxean jarraitu nezakeela kortikoideak hartzen. Eta eskaini zidan bueltatzea. Etxean egon nahi nuen, umiekin, Mariarekin. Normaltasun pixka bat mesedez. Eta baiet esan nion, instrukzioak ulertu, apuntatu, gauzak jaso, eta aitaren laguntzaz, kotxera joan nintzen. Ez da zer izan zen, baina bueltako bidean mareatzen hasi nintzen. Eibarren, etxeko pegora alboan kotxetik irtetian zuri-zuri nengoen, izerditan. Maria zain neukan, eta besotik helduta lagundu zian gure etxera igotzen, poliki-poliki. Gaur kapitulo luze hau grabatzen dudan bitartean, errezagoa egiten ari zait Mendarotik etxerako bidea, tipitapa egitea. Jende asko pasazen etxetik kaso egitera. Ze pasazen entzutera, bezarkadak eta animoak ematera. Dena joan, eta atea itxi genuenean, elkar bezarkatu genuen Mariak eta biok. Ikusiko duzu, honek gauza onak ekarriko ditu, esan ziren. Gauza onak? Negarra egin genuen. Zer erantzun ere ez nekien barren. Igiltasuna. Eskerrik asko, onaino entzutearren. Hurrengo kapituloan jarraituko dugu kontakizuna. Jarraitu bideaz eta bizitzaz gozatzen. Aio!